demokraziaren inguruko liburu bada, eta orduan dauka bere parte teoriko edo filosofikoa, eta gero dauka bere parte pragmatikoagoa edo esango nuke empirikoagoa, ez hau da, bai, nik demokraziaz hau pentsatzen dut, teoria hegemonikoak hauek dira, ez? Eta gero, guzti hori Euskal Herrian nola aplikatzen dugun, ez? Hau da, lehenengo partean hitz egiten baldin bada pixkat oroar esplikatu zer dan kapitalismo globala, Europa nola dan kapitalismo globalaren dispositibo bat, zeintzuk diran, adibidez Europa esaten den demokraziaren defizit hori, eta munduan dagoen defizit hori konpontzeko zeintzuk diran proposamen nagusiak, hau da, demokratizatzeko dauden proposamen guztiek, azaleratzen dira, analizatzen dira, eta gero kritika bat egiten da, esanez, proposamen horiek ez dutela demokrazia gehiago ekarriko, baizik eta privatizazioarekin jarraituko dutela. Privatizazioa esaterakoan, esan nahi da, 80. hamarkadatik aurrera kapitalismo global batean bizi gerala eta kapitalismo global horren ezaugarria da privatizazioa. Hau da, dena privatizatzen du, orain arte publikoa zen guztia eta orain arte esango genuke komunitatearena izatea lortu den guzti hori berriro ere esku gutxitan uzten duela. Esku gutxi horiek izanik nosi korporazioak eta elite finantzieroa, eta baita ere elite politikoaren partea.